Che va, ci leggo. Cristo
Gure
Ezinbestekoa da, baina ere, pentsatu behar dugu, gure fedean, Jesusetan txigun, gauza, printzipalera nagusiak maitasuna dela. Eta maitasuna batez ere, baina Jesusek ekintzen bidez, adierazten saiatu bezala. Ekintzen bidez adierazten oso dela. Baina ekintzen, hitzek baino gehiago esaten dute. Horregatik erakutsi dugu Jesusek errukazko ekintzak. Misericordiazko obrak, Joseak dagoen egin batean, triste dagoen konsolatzea, gaixorik dagoen bisitatzea, hori da kristautasunaren muitzak. Eta horien dagoen ere, hildakoen alde errenutzea. Sinistuko, gure hildakoen maitasuna agertzeko dugu, biderik bikainean goixiak da. Haien alde errenutzea, haien alde bezak eskentzea. Modu gehiago daude, telekoreak, edo bestelako modutara ere, gure maitasuna egiten dezakegu. Baina guretzako sinistuko horien ere oso dute, baina adibiduen beti otoitza da, eta bezak haien alde eskentzea. Gaurkoan eta honekin bukatuko dut, edo asteko dudan, Elizak ospatzen du karteleko duguna. Ere, argitasuna, Jesus munduko argia dira gogoan hartzen dugu. Eta Jesusek argi hori eman egin du guk gure burua hobeki ezagutzeko modua izan dezagun. Zer eran, nolakoa eran, zein da gure bidea, nondik nora goazen gure bizitzaren esanahia, gure jatorria eta gure helburua horienak argi izango Jesusek fedearen bidez. Bestela, esaten dezake iluneko fedean bezala, baina hemen izen kalifazioa bizitza dagoen tak ikusten beste izan egin nasetu parameteretako zer bezala ikusten eta argitasun hori da Jesus guretzako, gure bizitzak zer dagoen erakutsi digu. Eta batez ere heriotaren helburuan Jesusek hiru gauza erakutsi izan dizkigu. Lehenengoa da jainkoaren erronkisua eta jainkoan ez diogula ikarri biziketa bere horreko konfiantza sentitu behar. Bestetik, gure heriotzak ez duela eta bat bizian heriotzak duen. Eta azkenik hildako biziera. Hoixea, gaurkoa felizarentzako eskatzen duguna jangoikoari. Bere erronkietan maitasun horiaz, goiko zeruan bezala gure sentidea. Izan bezala, atxemena eta zuriotasuna. Eta argi ere egin bezala gure alde.
Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio botatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoak kalizak gure berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio botatik, hau ere odolaren kalizak data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena. Egizuean nire jarri. Zure semearen eridotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat ditzala. Izan gogoak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure egiza, Amazu baitasun osona Frantzisko Gureita Santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoak jauna piztiko itxaropenean joatiran gure sentideak eta hildako guztiak ere haritzazu zure orpeniaren argitan. Eza santu hontan bereziki gogoak diogu Felisa Narbarte, Jose Salaberria eta Ximerio Apestetxea. Betiko bizia iritsi dezagun, Jaiku Ama Maria Virginia Toatsuarekin, Ares Nar Jose Santuarekin, Apostolo Santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekin, Iraita, jaurikoan guztiun Espiritu Santuarekin batean, osteta izan guztiak, gizaditan gizadi guztietan. Amen.
Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi bizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea eta izuekin. Emaiozue bakea. Amen.
familiaren izenean eta familiaren izenean eskerrik asko gaur egun guztioi familiaren laguntzera, Elisa gure senidetik azken aurrean dira, bereari,